Bueno, ba, eskola pasadan urtetik ja ikasle batzuekin eratu zuen talde bat, txokomorea deitzen dena, batez ere neskak parte hartzen dute. Eta pasadan urtean ikusi zen behar izana edo berdintasunaren figura bat eratzea eskolan. Ni DBH-ko irakaslea naiz bertan, eta bueno, ba, niri egokitu zaite figura hori edo lan hori bideratzea, proiektu hori bideratzea eskolan. Eta gogoekin gaude eskolan berdintasunaren inguruan lan egiteko, bueno, ba, aurten eta aurrengo urteetan.